sagardoaren irakite edo fermentazio prozesua. Sagardoa glu-gluka arituko da txotxa ireki arte. Eta txotx sasoia amaitzerako sagarrondoek kimuak botata izango dituzte. Datorren urteko uztaren seinale. Touch, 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 touch! Honen dizo bat, egon. Coño. Bizi, horixe. Neuk ere hartu aurrela eman ezkero jango nuke, Haze asmakizuna jarri dizu egun aste honetan, esan izuen berezia zela, irudimena ere erabili behar zela, dei mordoa jarri dugu, jaso dugu, deiak erruz izugari elemena izan da izue, eta gainera pozgarriena. Ia gehienok asmatu egin duzue, dena den tartean, batek gehiegi eragin dio irudimenari, eta haze erantzunak jaso ditugun. Entzun honako hauek, benetan ona dira, eta lehenengoa. Nik aste hontako erantzuna anaitasuna dela pentsatzen dut. Bale? Aste honetako erantzuna, anaitasuna futbol taldea dela. Ez dakit nondik atera duen, baina, bigarrena. Nik astoaren erantzuna osasuna dela pentsatzen dut.